Bueno, niri tokatzen zait pixkat hitz egitea daukagun industria nola energetikoki murriztu dezakegun eta efizienteagoak izan gaitezken. Badekit, seguraski zuetako askori zuzenki zaiela tokatuko gai hau, baina azken finean daukagun ekosistema Debagoienan da enpleguaren 45% sektore industrialaren menpe dagoela, ez? Eta zuetako asko segurazki edo batzuk behintzat bertan lan eginen duzuela, ez? Eta garrantzitsua dena da berrikuntzaren alde dauden enpresa asko dauzkaguna hemen, ez? Bueno, hemen adibide batzuk jarri ditut, baina segurazki askok ezagutuko dituzuela zuen inguruko enpresa potente hauek, ez? Gainera, enpresa hauek energia asko kontsumitzen dute. Esan dezakegu Debagoienan gutxi gora bera elektrizidadearen erdia beraiek kontsumitzen dutela, eta beste alde batetik ere, beste energi mota bat ere kontsumitzen dute, gasa erabiliz, ez? Orduan, garrantzitsua da konturatzea zer norainoko energi kontsumoa daukagun inguru honetan, ez? Eta batez ere, garrantzitsua da konturatzea, energia honen zati oso handi bat kanpotik ekartzen dugula. Ez dugula guk generatzen energia hori, ez da? Bai, gutxi gora bera, zuek ere dependentzia honetaz aparte ekarri nahi nuen argazkitxo bat, non ikusi dezakezuen, zer nolako energia azkundea izan ditugun azkeneko urtetan, hau mundu mailan da, pixka bat, ideia bat eukitzeko, kokatzeko, ez? Eta, bueno, ikusi daiteke, industrialdetik nola 2000 urtetik aurrera Txina izan da asko azidena, hori ikusten duzen moduan. Azkenean, Txinan ere revoluzio industrial bat izan dute, eta hori kontsumoan asko nabaritzen da. Guk, gure zonaldean hori lehenago jaso genuen, eta azkundea, ikusten badugu Estatu Batuak eta Europan, nahiko mantendu da, eta etorkizunean ere azteko joera izango du kontsumoak, ez? Seguraski hori izango da, sartu nahi dugulako garraioaren elektrifikazioa, adimen artifizialak daukan garrantzia zentzu honetan, eta horiek eskatzen dute datu zentruak edo data centerrak ere sortzea, eta horiek kontsumoa handia daukate. Gero globalki ere temperatura asko igotzen ari da, eta hemen ere ikusiko duzu hurrengo urtetan nola gero eta pertsona gehiago jarriko duten etxeetan aire egokitua, eta horrek ere kontsumoa aldatuko du. Orduan, pixka bat, tendentzia bat daukagu igotzeko, kontsumoa igotzeko, ez? Mundu mailan, ez? Aldiz, guk ja industria maila handi batera iritsi garela, zentzu hortan daukagu ja burutan sartuta gure helburua izan behar dela nola murriztu dezakegun, ez? Eta tendentzia bat bai dago, Euskadi mailan adibidez jeisteko tendentzia bat egon da, batez ere, ikusten dugun bezala, lehiakortasuna lortzeko, enpresarentzat ere ekonomikoki energia ordaintzea ez da gauza makala, eta askotan ere munduko beste tokiekin konparatu, ze azkenean gu orain gaur egun mundu mailan konpetitzen ari gara, kostea garrantzitsua izan daiteke, ez? Eta gero beste alde batetik garrantzitsua da deskarbonizazioa, ez? Ez da bakarrik murrizketa maila, baizik eta deskarbonizazioa ere oso garrantzitsua da, ez? Zergatik diodan deskarbonizazioa, Europak helburu batzuk jarri ditu, deskarbonizazio mailan, eta 2030erako 45% emisio murrizketa bat eskatuko digute, eta, hasiera puntua izango da, 80. urtean geneukan neurria, eta 2050erako eskatuko digute klima neutraltasun bat, ez? Hori gaur egun kostatzen zaigu ikustea, badago jetxiera bat, ikusten duzu pandemiak zer nolako jetxiera eman zuen, enpresa asko nahiko geldirik egon ziren, eta hor ikusi daiteke ere nolako efektua daukaten enpresek, ez? Eta nola egin dezakegu hori? Garbi dagoena alde batetik da energia garbia sortuz, kontsumoen murrizketa nola bilatu, gero
honek eragin asko dauka sare elektrikoan, duela ez asko izan genuen apagoia edo, eta dependentzia handia daukagu olako sistemaetan, ze gauza asko elektrifikatu behar dire. Orduan, hori ere, sare elektrikoa ere indartu behar da, hori bermatzeko, ez? Eta gero, beste kontzeptua dela zirkulazioa, ez? Edo zirkulartasuna, ez? Pentsa behar dugu, maila guztietan, hondakinak minimizatu behar ditugula, materialaren bizitza luzatu behar dugula, eta nola birziklatu behar dugun guzti hori, ez? Seguru aski zuendako hurbilena izango da, entzuten dena orain, zer nolako kontsumo daukagun arroparekin bertak, ez? Erosten dugu arropa pila bat, eta badaude plataforma batzuk gauza horiek berreskuratzeko, ez? Industria mailan pentsatu behar dugu, erabiltzen ditugun gauzak ere, noraino egin ditzazkegun bizitza luzatzeko, ez? Hortzen dudan. Eta garrantzitsuena, guk zer egin dezakegu hemen? Zer izan daiteke gure esku dagoena, ez? Alde batetik esaten nuen bezala, industria prozesu guztiaiek elektrifikatzea, hori alde batetik, eta elektrifikatzeko garrantzitsua da erabiltzea berriztagarriak. Eta albala berriztagarria horiek ahalik eta hurbilen sortu, askoz ere eta hobe, ez? Gero, beste alde batetik, hidrogeno berdea daukagu hor, izan daitekela beste aukera bat, batez ere gas kontsumoak eta murrizteko, eta momentu honetan ekonomikoki zaila da hori lortzea, baina landu behar da eta prestatu behar gara etorkizun batean hori lortzeko, ez? Eta egin dezakegun berziklatzeko horretan, sortzen dugun bero asko gaur egun kanpora botatzen dugu, eta sistemak lortu ditzazkegu bero hori berreskuratu eta gure sistemetan berriz sartu alizateko, ez? Industrialdean horre lan interesgarri bat dago. Eta eraginkortasuna lortzeko ere kontsumoa murriztu, nola murriztu dezakegu? Prozesu industrialak modernizatuz. Eta gaur egun modernizatu ditzazkegu digitalizazioaren bidez. Automatizazioa hasi zen garai batean sortzen, baina gaur egun egin behar duguna da automatizazio hori digitalizatu eta askoz ere inteligenteagoa bihurtu, lortzeko energi murrizketak. Nik zentzu honetan, adibide bat, ez? Guk duela urte batzut, 2019an erabaki genuen Ikerlanen jartzea plaka fotovoltaikoak, hemen autokonsumoa bultzatzeko eta berriztagarriak bultzatzeko dauzkagun aukerak dire panel fotovoltaikoak, haize errotak, bateriak, energi hidraulikoa ere erabiltzea. Energi hidraulikoa ere jakin dezazuen erabili daiteke bateria bat bezala, hau da, elektrizitateak gutxi balio duenean, konsumitu dezakegu energia, ura pantano batera igotzeko edo almazenamendu batera igotzeko, eta piko handia dauden momentuan, ura hori berriz erabili, eta egin dezakeguna da, koste aldetik ere hori murriztu, ez? Da bateria antzeko bat, baina naturalagoa. Orduan, guk adibidez, Ikerlanen plaka batzuk jarri genituen, da adibide bat jartzearen enpresa batean egin daitekena, eta lortu genuena izan zen, gutxi gora bera, konsumitzen genuen energiaren 15% tartean, murrizketa hori lortzea. Ze azkenean, guk lan egiten dugu egunean zehar, eta garrantzitsua da sortzea konsumitzen duzun momentuan. Bestela behar duzu almazenamendu sistemak. Orduan, lortzen genuen, egunean zehar sortzen genuen energi guzti hori kontsumitzea, eta kanpotik zetorren elektrizitatea hori murriztea. Orduan, zentzu horretan, ekonomikoki garrantzia dauka, eta batez ere, energia murrizketa ere garrantzia dauka. Eta beste alde batetik, hori egin dezakegu enpresa mailan, baina egin dezakegu komunitate mailan ere. Esan nahi dut, baldin badaude poligonoak, non jarri ditzazkegun panelak, adostu dezakete enpresek, energia hori kontsumitzeko modu batean edo bestean. Adibidez, beste gauza bada esaten dizuena, garrantzitsua dela kontsumitzea momentuan,
Ze Espainia mailan hartzen badugu, badauzkagu panel asko, Badajozen edo hegoalde horretan eguzki asko dagoen tokian, baina askotan ez dago kontsumoa momentu horretan. Eta aurten adibidez, uztaila eta abuztuan 8% alferrik galdu da. Eta ezin izan dugu erabili. Eta horrek suposatu du ere diru asko. Orduan, pixka bat, ideia hori izateko, zuek ere pentsatzen baduzu etxean edo nonbait, garrantzitsua da. Edo bateria dauzkazu, edo kontsumitzen zu zauden momentuan. Eta gero digitalizazioa nola egin, ez? Guk sistema honetaz aparte jarri ditugu bateria batzuk, eta adibide gisa hemen ikusi daiteke grafika oso xumeki esan da, ikusi ditzazkegu zein den gure konsumoa. Hau izan daiteke energia hartzen duguna saretik, eta zergatik hartzen dugu saretik momentu batzutan non ez dagoen konsumoa? Elektrizitateen prezioa oso bajoa delako momentu batzuetan. Egunean zehar elektrizitateen prezioa aldaketak dauzka, eta aprobetxatu behar da hori. Eta egiten duguna da energiari gorde. Eta noiz erabiltzen dugun? Kostua oso altua denean. Momentu honetan, energiaren kostua handitzen denean, egin dezakeguna da bateriaren energia erabili eta ez dugu sarekoa jetxi. Orduan, modu horretan, eta erabilita adimen artifiziala eta predikzioak eta horrelako gauzak lortu dezakegu ekonomikoki izatea sistema hobekuntza bat eta energetikoki ere sistema hobekuntza bat izatea, ez? Orduan, holako gauzak aplikatzea garrantzitsua da. Eta gero, hor hitz egiten dugu askotan adimen artifizialari buruz. Baina, karo, adimen artifizialak behar ditu data centerrak. Prozesuak egiteko, eta horiek, estimatuta dago 1,5 konsumo igoera izan dezakela enpresa batean. Baina lortzen dituzun emaitzak, enpresarentzat izan daitezke 1,10 edo 1,20 baten arteko kontsumo murrizketak. Hori bai, modu inteligente batean erabiltzen bada adimen artifiziala. Eta hau enpresa esan edut, ze azkenean datu asko jasotzen ditugu, horiek prozesatu behar dire, entrenatu behar dire, eta egiten behar ditugu entrenamenduak edozein modutara, azkenean ez gara ez da hor optimizatzen ari energia, ez? Hemen adibidez jartzegatik, badago proiektu bat garaian jarri nahi dutena, data center batena, eta, suposatzen zen 2025an hasiko zela, pixkat atzeratu da, baina, badago proiektu bat. Eta gero, ere ikusteko noraino joan behar garen, ez? Hartu dute Financial Timeseko titular bat, esaten dutela, estatu batuetan, nuklear sistema bat jarri behar dutela bakarrik Google-entzako behar dituen data center bat ekoizteko, ez? Orduan, konturatu noraino iritsi gaitezken. Eta hori ez da bakarrik industria, baizik eta guk azten garenean ChatGPT, edo bidaltzen ditugunean argazkiak, mezuak, TikTok, gauza guzti horiek ere gordetzen direlako tokietan. Kontziente izan gaitezken ere, murrizketak ere, guk zer eragin daukagun olako gauzetan, ez? Eta, azken finean, pixkat bukatzeko, honek ere, kontziente izan behar gara, suposatzen duela inbertsio handi bat. Eta enpresak askok ez dute pauso eman, epe luzeko inbertsioak izan behar direlako, ez? Zuek pentsatu zuen etxean, egin barko bazenute inbertsio bat, eta gero esan, oneri rentabilidad aterako dio, turrengo 10-15 urte pasata gero. Igual pentsatzen duzu, ez? Ostra, benetan egin behar dute inbertsio hori. Baina, zerbait nahi badugu, esfortzu bat egin behar dugu, hori garbi geratzea, bakarrik ez dira aldatuko gauzak. Orduan, gutxi gora bera datu batzuk zuek ere izateko, badaude diru laguntza batzuk, erabilgarri daudenak eta nik uste dut aprobetxatu behar direnak, eta Euskadi nebek dauzka diru laguntza horiek, eta jakin dezazuen, bai Euskadi eta bai estatu mailan, lortu ditzazkegula laguntza horiek, eta nik uste dut garrantzitsua direla erabiltzea laguntza horiek. Eta adibide bat jartzearen, gutxi gora bera, 250 kilowatioko instalazio baten kostua izan daiteke 200.000 euro inguru. Eta nahi izan ezkero gainera gehitu bateria batzuk, esan dizkizudan gauzak egin alizateko eta maksimizatu alizateko bere erabilera, bateria baten kostea gaur egun
konparatuz duela 10 urte, 175 bat jetxi da, eta fotovoltaikaena 180 bat edo. Osea, evoluzio bat egoten ari dela, guzti hau bultzatu ahal izateko, ez? Eta gaur egun adibidez, 500 kilovatio orduko kontenedore bat, baterien kontenedore bat industria zonalde batean jartzeko, 1.000 euro inguru egon daiteke, ez? Pixka bat ere zuek eukitzeko referentzi batzuk, ez? Eta nola evoluzionatzen ari den guzti hau. Eta gutxi gora bera honekin, ez dakit denboraz sartu nahi zen, nire intentzioa zen zuek ere eukitzea datu batzuk, informazio pixka bat, eta, gero reflexioa egiten zuenean, saietuko naiz galderak erantzuten, baina, dakizkidanak behintzat, erantzungo ditut. Luis